Ostras. Eta, Ja, air gare. bai, hori da. Bagoaz. Airea falta bada, minera oitu, denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu. Aurkezpenean esan bezala, ostiral goiza da, egun aldaketarekin datoze, baino badatoze aste honetan ere izango ditugu sustatuko lagunak, Luistxo Fernandez prest dugu, eta gogoratu teknologia eta euskara uzatzen dituen albisteak batzen dituztela, kontatzen dituztela, sustatu.eusen, eta guk hemen batzuk aukeratu eta kontatzen ditugu. Twitch bidez ikusgai, sustatuko kanalean, eta irrati bidez entzungai. Egunon, Luistxo? Bai, egunon. Zer moduz? Ikusgai gaudenentzat, sukaldeko epeletik, kasu honetan, telelanaren abantailak aprobetxatuta. Bueno, primera, baina esan dugu, bueltan zaudetela, aste honetan ere, egun aldaketarekin, baino prest Bai, lanerako. eta datorrenean ere, Durangoako azokaren bezperan tokatuko zaigu, osteguna, eta Bai. egingo dugu orduan ere. Hori da. Bueno, Durangoko azoka aipatuta, albiste batzuk kontatu dituzue, eta gaurkoan ere kontatuko ditugu horrekin lotuta. Bai, bueno, batetik egunean behin jokoan, aurten ekainean egin genuen gauza bat errepikatu Bai. dugula, eta da egunean 2 aldiz aukera jokatzeko. Bueno, Bueno, guk antolatzen dugun jokoa da, egunean behin bai. sustatu egiten duen enpresa berak, Kode Sintasek egiten du, Mhm. eta babesleak trumilka etortze zaizkigu, atea joka, nahi dugu irten, nahi dugu. Bai. Moraldi honetan ere 55.000 lagunek jokatu dute, ja, Ba. normala da iragarleak etortzea horra, Bai. nola bait. Eta bete zitzaigun Durangoko azokako asteak datorrena eta oraingoa beste babesle batzuekin, baina Bai. bueno, parte azokak planteatu zigun, no? Agertu nahiko genuke, eta ekainean egin genuen partida paralelo bat gida baimenak euskaraz izeneko Bai. ekimenarekin, eta oraingoan Durangoko azokarekin, eta Ados. solapatzen da aste honetakoarekin, eta datorren astelehenean ere, oraindik beste egun bat egongo da jokatzeko, eta, bueno, oraindik aukera dago sartzeko, talde batera sartzea da, bueno, instrukzioak adibidez sustatun bertan ere badaude, eta, bueno, azokako sariak ere egongo dira, azokako bi zorro, nobedadez beteak. Baina ez lehenengo eiz, bueno, galdera berdinak agertzen dira kasu honetan. Ados. Vale, orduan, nik jokatzen badut, zu aldeanean zaudela, eta ikusten duzu, galderak haue dira, emaitza ikusita, pixkat trampa egin daiteke. Hala ere batzuk egiten dute, nahi dute, ikusi ditugu 100 puntukoak badaude sailkapenean atzo eta gaur 200 puntu ja egin dituztenak. Nolakoa garen, Luisio, nolakoa garen. Bueno, igual horrian azalpenetan jarrita dago. Baina hala ere lehiakortasuna. Hori da. Lehiakortasuna dago, bai. Bueno. Eta, bueno, nahi baduzu, komentatuko dugu, Durangoko azokan, bueno, aurten ere izango dala, ia markada batera edo joango daia, kabia izeneko espazioarena, espazio digitala edo teknologikoa, eta azokaren lehen biziko 2 egunetan izango da hau, abenduaren 5ean eta 6ean. Abenduaren 5a, oraindik lan egun izan data egiten dute, ikasle goiza egiten dute, azoka osoan egiten da, eta, bueno, pues, ikasle egun teknologikoa edo hola ere egingo dute. Gehien bat ikaslei zuzendutako... Edo irakaskuntzari igual, baina, bueno, adibidez, esperientzia interesgarri bat da, Luberri Linux sistema, nola, hau garatu dute, Donostiako bigarren hezkuntzako ikastetxe publiko batean, Luberri izenekoan, eta hori instalatzeko
lantegia Tailer bat antolatu edo. dute. Eta orduan, bueno, pues igual ikaslei erakutsi dakieke, baina nik uste dut interesatzeela, teknologia irakaslei, eta, bueno, kritikak eta hola egon dira ikastetxetan Chrome eta Googleen dependentzia sartzen digute, bueno, eskapatu Bai, zaitezke. hemen askotan aipatu izan dugu. Bai, eskapatu zaitezke horretatik, eta orduan, pues, hori da, Luberri Linuxen aurkezpen badago, lehenengo egunean, ginkana digital bat ere bai, ikasleak jarriko dituzte jakintza jolas eta digitaletan eta hola, zehazki zer izango da ez dakit, baina, bueno, interesgarri izango da, eta gero, arratsaldez, gamer gela. Hau da, jolasak, game erauntziak antolatzen dituenak, euskaratutako jolasak eta mordoska sustatzen dituzte, eta rolariak, rol jokoak ere, mai jokoak dira, nola bait, baina, bueno, ez dakit, alako komponente frikitekno bat badute, eta, bueno, sartzen dira kabiaren egutegian. Eta gero, bueno, pues, esan dezagun, abenduaren 6ko otzokaren lehenengo egunean, badaudela, bueno, denetarik dago, izlariak ikusten nahi hemen, badala, dela Gipuzkoako euskara. Adimen artifiziala ere. Bai, Horren inguruan hitz egin genezake baita ere, gu. Bai, gero tokatuko zaigu. Babestutako atal bada daukagu horretaz. Ez dakit zein pagatzen duen, baina horretaz itzen behar dugu. Bueno, eta gauza desberdina ikusiko dira. Egin txap lehiaketaren final moduko batean egingo da. Bueno, jala egun batzutako albistea da, baina final bat egingo da. API aplikazioa aurkeztuko da, ikusgela egongo da, eta Ricardo Arregi saria irabazi duen bada, hain zuzen ere. Zer gehiago, atentzioa ditudan gauza bat, irakurriko dut egitaragoan ikusi dugun bezala, baina atentu hongo gara honetaz gehiago zertzeko. Begiztaren aurkezpena, begizta. Eta aurra aurkezten dute, Izarkomek, dela telekomunikazio agentzia, enpresa eta kooperatiba bat, eta Onaro, dela alako zerbitzu bat, oinatin antolatu da. Eta orduan, men esaten du, Izarkomek beste hainbat eragilerekin batera osatu eta eskainiko duen online bidezko telebista zerbitzuen plataforma da. Begizta. Orduan, mini Netflix bat, edo primeran alternatibo bat, edo... Online bidezko telebista. Bai. Ez dakit. Arreta deitu dit, eta da urrengo albiste bat, gure bidali bereziak edo bidali beharko ditugu, ikerketa, bueno, aurkeztu badute, enteratuko gara. Izarkomen ere kontaktuak ditugu, nahi baldin badituzu ere. Bai, bueno, publiko egiten badute ez dugu asko harakatu beharko, pentsatzen dut. Ez dakit, aurkezpenean ere esango dute, martxan dagoen bilatu dut begizta, eta oraindik martxan dagoen gauza bat ez da, baina, bueno, asmoa segurazki ikusiko dugula, 2025ean, edo lehenago espada. Bueno, ea ba. Horretan arreta jarrita, jakingo dugu, horren berri. Bueno, horixe, Durangoko azokari dagokiona, kabia abenduaren 5ean eta 6ean izango direla, egitarau baroa, eta esan bezala, egunean behinen, 2 aldiz jolasteko aukera. Bai, hori astelehenera arte. Aurreko egunetan aukera emateko irabazleei pasatzeko azokatik, ze, bueno, pixkatarlako baldintza du kontu honek, bertara joan zaitez eta bueno, informazioan apuntatuta ongo dira, irabazleak zein diran, eta baina, bueno, sustatzen dugu ere bidaiatzea. Hori da, bai. Bueno, turismoa. Bueno, igual Durangar bat tokatzen bazaio, tu asko ibili beharko, baina, bueno, seguro pasatuko da azokatik. Primeran, eta, bueno, esan dugu, kortinilla bat edo beharko genula 2025erako, gure zuzendaria hortxe ikusten ari da saioa. Artificial Intelligence Adimen artifiziala. Babesten du Elon Muskek eta beste batzuek. Hori da. Bueno, adimen artifiziala. Eta publizitatea, orain honetan. Bai,
iragarki bati egin dezagun propaganda, vale, ez du Hori da. kortibila ez, baina egingo dugu propaganda Coca-Colarena. Vale, Eta, ados. eta erakutsiko dugu Coca-Colaren aurtengo Gabonetako iragarkia. Mhm. Kobratu gabe. Jator gaude. A ver, Bueno, hementxe, uste dut, vale. erakusten nahi naiz, ezta? Bai. Bai, bueno, pues, emango diogu bideoa, eta kontatuko dugu irrotirako zer den. Vale, stop. Adimen artifizialeko irudi hauek, tipiko hauekin Bai, egindako iragarki bat hori da. da. Beste Eh, batzutan ere komentatu izan dugu, gure begiek eta gu geu ere jada entrenatuta gaude identifikatzeko adimen artifizialaren irudi hoiek. Bai, Hau da, baina oso naturalak ez direnak. baina kontua da gainera, dira irudi batzuk hola, pasarte txikiak Bai, bezala. baita. Mhm. Hemen orain, orain bat gora begira. Bai. Hemen botila bat irekitzen da. Mhm. Hemen agertzen da txoritxo bat, Elurretan eta traveling bat bai. mugimenduekin. Mhm. Halakoak ikusi izan ditugu, eta guk geuk ere sortu ditugu. Hemen emango diot Bai. bideo honi, Mhm. ustezko euskal dantzari batzuk, eta Plaza batean hori dantzan. da, hau da, guk hau sortu genuen minutu batean, agindu batekin, eta Coca-Colak gauza bera egin du. Bai. Lau bost segunduko eszena. Halako pasarte batzuen Mhm. kopipega bat, ezta? Orduan, kritikak egon dira, bueno, non dago, bueno, ja, geldituko dut, Mhm. ikusi dugu Coca-Cola, eta gogoratu dugu guk sortu genuen bideo horietako Bai. bat. Bai. Orduan, batetik, adimen artifizialarekin, sormen industrietako jendeari zer, ezta? Non geratzen da hori, izan da kritika jaso duena Mhm. etxe honek, eta beste batzuk ere bai, artikulan aipatuta dago Toys R Us Bai. dendaren kasua ere bai. Baina gero bestetik, emaitzak ere azken baten, adimen artifizialak ematen dituena diala, pasartetxoak. Bai. Ez dola Irudi politen pasartetxoak. Eta, bueno, esperantza bat, egon leiteke hor, benetan, sormenak beste zerbait eskatzen duela, ez irudi politen sortzeko, zera, irudi politak, bueno, batetik talde hon batek emango izkizu, sortuko izkizu, Mhm. dela marrazkia edo Bai. digitala edo, baina Mhm. pertsonek sortua, eta bestela ere, bai, ez, aktoreekin egin behar duzu iragarki bat, sormenaren plus hori ez da igartzen. Ez. Ez da igartzen. Coca-Colak, osea, sustatu ere enkargatu zizaiokeen gauza bat, asmatuko genuen kopipega bat, igual, Bai. pixkat eskaxagoa, baina, Bueno, baina kategoria bertsukoa, irudipen hori daukat, doako tresnekin gainera, ezta? hori da. Bai. Orduan, irudimen artifizialaren marabila, eta, bueno, euskararekin daukaten konexioa, eta atento gaude, baina, bueno, igual jentea ere konturatzen dela, bueno, noraino balio du ere zeak, ez? Hobekuntza teknikoak eta grafikoak ikusiko ditu gehiago, ez? Baina sormenari buruzko zalantza hau nik uste dut Bai, oraindik. oraindik hor dagoela, eta hori gainditzeko gauza den teknologia berri hau. Hmm. Bueno, hori ere, publizitatea, mundu hori, iragarkien sorrerak, bueno, hortxe, zalantzan ere, kritikak ere, baina adimen artifizialan nik uste lehenengo egunetikan kritikak jaso dituela. Bai, Ez bueno, ezaguna den zerbait baita ere, ez da adimen artifizialari favore bat egitea aldera, ez? Baina beti ez ezaguna den hori kritikatze aldera egiten dugu beti.
Bueno, bai, Em, beste albiste bat atera duguna, aste honetan, hemen zerrendan geneukan. Eusko Jaurlaritzak laguntza batzuk eman dituela, mhm, gaztelerazko hedabidei batez bai, ere, batez ere. adimen artifizialaren eragin okerra Bai, kontrolatzeko burrukatzeko. edo pixkat saiesteko edo Bueno, pixkat erderazko medioei emandako subentzio ezkutu baten antza hartzen diot nik. Ze mhm, diru gehien jaso duenetako batzuk dira notizia estaldekoak eta bai, dabiltza Correo, urte guztia artikuluak idazten, ¿cuál es la palabra más difícil del euskera? ¿Cuál es el mhm, pueblo más feo de más feo de Gipuzkoa? Gipuzkoa, Eta da egiten dute galdetu eh, ChatGPTri, ChatGPTri galdetu eta erantzun dezaken oso tontakerias. bai. Ze hemen aztertu dugu ere, Bai, beraien funtzioa, osea, adimen artifizial edo tresna hauen beraien funtzioa dela erantzun bat ematea. bai, hori da. Erantzun ona edo txarra, erantzun bat. Gero ondo edo gaizki dagoen beste kontu Eta bat da. eta Bai, orduan bai. eurak erortzen dira pekatuan eta gero salbatzeko dirua bueno, ez dut ulertzen. Alde Bueno, batera utziko dugu. Kontatuta dago sustatu aste hori da, honetan hori. albiste guztia, datu guztiekin, Bai, ba bai, hortxe. zenbaki zehatzak, gainera. Mhm. Eske, adimen artifizialen eragin negatiboa. Baina guk erabiltzen dugu adimen artifizial hori, ezta? Bai, Ez da zor. bakarrik etortzen gure mediotara. Gure medietan eragin negatiboa dauka, ez erabili. Zirudien Claro, oso hor zaila. pixkat kontra adimen artifiziala hor dago, baina guk geu martxan jarri behar dugu hori, ezta? Bai, bai. Bueno, nik uste dut hemen asunto politikoa dela. Orain dela 3 urte hasi ziren halako laguntza batzuk ematen, COVIDak egindako kaltearen estaltzeko. Eta nagusiki hartu zituzten hemengo gaztelerazko medioen taldeek. Eta hura bukatu zen, eta orain haren osagarri bezala hartzen dionik tankera gauza honi. Oraingoan euskarazko hedabidei ere diru pixka gehiago eman diete, aitzakia berdinarekin, baina da pixkat gutxiago kexatzeko. Bueno, menabil burro. Lokatz, Hori da. lokaztuetan sartzen ari naiz agian, baina, bueno, lotxa gutxi daukago adin honekin, eta venga, bota. Bueno, gure iritzik die. Bai. Behintzat, Luischo Fernandez sustatuko editorialenak, Bueno, ba horixe. Seguran botatzen dituzte, baina nik hitz egiten dudalako. Bueno, barkatu. Bueno, ba hortxe beste albiste bat adimen artifizialarekin, oraingo honetan ba diru laguntza batzuei ingueran. Eta bueno, euskara ere, abenduaren 3a hortxe ere ate joka. Bai, euskararen nazioarteko eguna edo euskararen eguna, abenduaren 3a, nik esango nuke hau zabaldu dela 20. mendean, ez? Euskararen egunaren ospakizun ofizial hauek, ez? Azkenengo 20 urteetan edo 15 urteetan, ez? Baina ekimen zahar bat da eta sortu zuen Eusko Ikaskuntzak eta 75 urte, sortu zela eta Mhm. agiri bat irten da, Bai. Eusko Ikaskuntza berak atera du. Eta hola, puntu batzuekin, hola zer egin behar dan, eta, bueno, pues, bi puntu lehenengo biak dira, Euskal Hizkuntza Komunitatea trinkotzeko eta zeretzeko jauzi berria behar da, Mhm. eta gero, globalizazioak, digitalizazioak, eta realitate soziodemografiko berriek dakartzaten erronkei aurre egiteko erakunde publiko pribatuen eta herritarren arteko elkarlan artigua sustatu eta indartu behar da. Ba, oso ondo. Hori da behar duguna, eta globalizazioa, digitalizazioa eta realitate soziodemografiko berriak aipatzen dirala, bueno, Bai. gure mundutxo hau ere, digitalizazioaren edo teknologia berrien puntua horri ikustea, horregatik nabarmendu nahi izan dut, gaurko zea honetan. Beste agiri batzuk ere etorriko dira, Jaurlaritzak bat publiko egin ohi du Bai. abenduaren 3an, aurrerapen bat jaso dugu ekintzailetzari buruzko mezuren bat datorren. Bueno, Ados. Vale. euskararen teknologian ere ekintzailetza, oinarrizko ekintzailezka asko dago. Goitik bera etortzen diana baino beti gorako ekimenen bidez garatu dalako, igual horren aipu bat ere ikusiko dugu horretan. Bueno. Eta ikusi du baita ere beste agiri bat,
Udalerri Euskaldunen Mankomunitateak, UEMak ere, atera duena, asteburuan eta datorren astean ere aterako ditugu honek eta beste esan duten honi buruz. Bueno, komentatuko ditugu, Bai, hori pasata da, torretu zaigolako guri hitz egitea. Hori da. Luistxo, hementxe amaituko dugu, gaurko tartea. Egun aldaketarekin ostirala ja, asteburu bateioka, beste ritmo bat, ez? Bai, ez da, ja, hemen, ez ditut jarri, etxeko zea girnaldak eta, ez? Urrengo, abenduna hasirakoa edo ja gabonetako apaingarri jarritzekoa? Ez dakit, uste dute Galizian Bigon behintzat irailaren batean jartzen dituztela. Bigon ja da. Eta gure kaletan, joan dan azteko haize boladekin, erori zian mordo bat ere. Bai. Ez dakit, baina igual Donostian asteburu hontan edo urrengo. Edozein modutan datorren astekoa uste dut bulegotik egingo dugula. Etxeak apaintzen badut ere, ez duzu ikusi. Bueno, baina eta bulegoa? Bulegoa ez da goiturarik jaiotzari jartzeko edo, orain arte. Igual gure teknikaria gaur hor dabil, Jon Lizarazu, igual bera animatzen da ideia batzuk. Edo behintzati, zer moduz, digitalki, aura bat, zer batzuekin, bai, ideiak eta lana ematen nahi naiz, hobetu mostea. Eskerrik asko, Luistxo, eta hurrengora arte. Agur.